Kaixo, kaixo, zer moduz? Gaur kontatuko dizuedan ipuina, pardela utzi nahi duen xagutxo batena da. Guido Mangenetxtenek idatzita. Begiratu dezaket zure pixoialean? Begira. Hau, xagutxo hau. Xagu da. Kuskusero utza da xagu. Dena ikertu eta begiratu behar du. Beitu. Ontzi, botila, zulotxo guztietan begiratzen du. Dena ikusi behar du. Leku guztietan sartzen du muturra. Eta noski, egun batean, bere lagunen txanda iritsi da. Eta bat ere lotxari gabe? Xaguk erbiari galdetu dio. Erbi, begiratu dezaket zure pixoialean? Begiratu lasai, erantzun dio erbiak. Begiratuko dugu? Ea ba, Hola! 7 erbi kaka ikusten ditut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Ondoren, ahuntzaren txanda iritsi da. Eta xaguk galdetu dio. Ahuntza, begiratu dezaket zure pixoialean? Begiratu bai, begiratu ondo, erantzun dio ahuntzak. Eta orduan, aurreko biankak altza ditu, pixoiala erakusteko, eta... Aber, ea zer dagon... Banengoen bani! Ahuntz kaka! Kakapikor beltz pilo bat! Oso ondo ahuntza! Eta txakurraren txanda iritsi denean, galdetu dio xaguk. Txakur, begiratu dezaket zure pixoialean? Wow! Hori egin nahi baduzu? Wow! Erantzun dio txakurrak. Aber, zer daukan txakurrak? Ara! Txakur kaka luxe-luxea, amaieran punta duena. Eta gero, hemen beia. Beia, begiratu dezaket zure pixoialean. Jakina, begiratu nahi baduzu. Begiratuko dugu? Aber, zer daukan behiak? Behi kaka fresko eta hundila! Nola ez? Esan du xaguk, ederra kakapila zeukana behiake. Eta gero zaldiaren txanda. Kaixo, zaldi, begiratu dezaket zure pixoialean? Erantzun dio zaldiak. Zergatik ez, esan dio. Begiratu nahi baduzu. Eta, ea, begiratuko dugu? Torri hurbildu, aber zer daukan? 3 zaldi kaka poli-poliak, borobil-borobilak, handiak. Aizu zaldi zenbat kaka egin duen, Begira, txerriaren txanda, txerria da azkena. Azek iratxa. Txerri, arren, begiratu dezaket zure pixoialean? Erantzun dio, ez dakit ba, zaitxarra dago, baina, ondo da, begiratu. Erantzun dio txerriak, pixka lotzatuta. Aber, tapatu sudura zuek, Aber. Txerri kakapilloa! Hori zen usaitze zuena. Eta orduan gero lagundenak elkartu dira. Beia, txerria, erbia, txakurra, ahuntza eta zaldia. Eta denak batera galdetu diote. Aizu, xagu, guk ere jakin nahi dugu. Begiratu dezakegu zure pixoialean? Aurrera, erantzun du xaguk. Begiratuko dugu.
Txin, txin, txin. Ara! Harrituta gelditu dira guztiak. Zure pixoiala utzik dago! Nola liteke? Galdetu diote denak batera. Oso erraza da, erantzun die Xagok. Pixontzian egiten dut kaka. Begiratu, begiratu. Hortxe dago pixontzia. Pixontzian? Erantzun dute denak. Guk ere probatu nahi dugu. Eta ala bazan, edo ez bazan, zar dadila kalabazan, eta atera dadila Zumaiako plazan. Ondo pasa. Aio.